Berso munduan sartu nintzen 12-13 urte nitula Joan Gartziaren eskutik ikastolan. Enin olatu egokiak harrapatu. Eta orduan nik ez dut bizitu izan berso eskolan lagun artean. Niretzako bersoa denbora luze batean izan da oso gauza intimoa. Nik egiten nuna nire kasa. Eta gero Nafarroko txapelketan ere izena eman nuen, lotsagabe. Eta gero bardotan, eta orduan bardotan eta Nafarroko txapelketan prestaketan, netzeko prestaketa izan zen zoragarria, ze orduan hor bai izan nula gaztetxotan izanen nuen talde hori, bersotarako talde hori. Eta hori izan zen oso asko ikasi nuen. Eta horrik ikasi nuen aurretik ikusten nuena, eta da baloreak lantzeko ze ederra den bersua. Askotan galdetu izan diate, baina zer ematen dio bersoak, Euskaldun berriari. Nik uste dut gauza asko, baina motz esan da, alderdi ludikoaz gain, hori berez datorrena ez da. Horrez gain, autoestima hobetzeko modu bata. Askotan, kopla bat egin nahian horri biltzen da, eta kopla bat sortzen du, eta behentzako da, edo berso saio bat ustez ulertuko ez duena pista batzuk eman da ulertzen du eta beste modu batera ateratzen da gelatik. Hori oso autoestimarako iruditzen zait oso interesantea. Gero bestetik mundu erreferentzial zabala jasotzen du. Berarentzat oso horri bizkar eman da bizi da, erabat. Ate bat irekitzea dela Euskaldun berriari. Berak uste du ezin dela hortara iritsi. Eta laguntza egokia eman da, uste dut oso eremu aberasgarria aurkitzen duela. Nahi ez zait gustatzen hor gelditzea. Niri gustatzen zait, 3. konkrezio maila batera iristea. Ze, iruditzen zait, gai jartzaileak lan egin behar duela publikoarekin. Ez dela bakarrik bersolariari gaia ematea, egin behar du publikoari nolabait eragin. Esan ordez tori honi buruz, da karamelo baten papera irekitzen jungo bagina, bezala poliki, krek, eta orduan, iten da egoerara ekarri egiten duzu publikoa. Pixkat preparatu egiten duzu. Ekarri egiten duzu. Eta orduan prest dagoenean, eta polit dagoenean, orduan bersolaria sartzen da, eta bum, eramaten du nahi duen lekura. Baina egin behar da pixkat publikoarekin eragin, eta publikoari eragin. Eta publikoa eragiteko beste elemento batzuk sartu. Hemen interesgarria da, azken batean 3. formulazio horrek behar du, 2. ere bere baitan. Bersolariak garbi ikusi behar du zer rol duen, ze egoera den, eta ze motibo duten hitz egiteko. Bersoa itzali gabe, bersolariari itzal egin gabe, baina uste dut, gaia emateko moduan, arte eszenikoak duen indarra eta aukera aprobetxatu lehikela. Leku jakinetan eta kontesto jakinetan egiteko, probatzeko, ni gogoz nago. Eta uste dut jende asko ere gogoz dagoela. Posible da bultzatzea edo holtzarik gabeko bersolaria. Seguramente rebindikatzen nahi izena da garai bateko tabernetako bersolaria, seguro aski. Baina gaur egun berso eskolak dauden hontan, sortu dezakegu beste eremu bat, holtzarik gabeko berso ari zalearena. Iruditzen zait askotan generoaren perspektibatik jarritako gaiak askotan niretzako dire oso agerikoak, oso esplizitoak. Eta iruditzen zait gai jartzaileak askoz ere lan sutilagoa egiten alduela.